Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun ozoitz, jainko ahal guztiduna, Mariaren birjintasunaren aitorle sutsu egin zenuen Ildefonso santua. Egizu zure semearen amak, doai berezi hori izan zuela sinisten degunok, sentirezagula ama horren otoitz indartsuaren babesa. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erentarrei egindako epistolatik. Senideok, Jesusek betiko salba ditzake jangoikoaren gana haren bitartez hurbiltzen direnak. Beti bizi baita gure alde otoitz egiteko. Horrelako apaiz nagusia behar genuen guk, santua, errugabea, akatsik gabea, pekatarietatik bereizia, eta zeruak baino gorago jasoa. Harek ez du, egunean opariak eskaini beharrik, beste apaizek egiten duten bezala. Lehenik, beren pekatuengatik eta gero herriarenengatik. Hori, behin betiko egin zuen bere burua eskainiz. Benetan, legeak gizon argalak egiten ditu apaiz. Legearen ondorengo zinitzak ordea semea egin du apaiz nagusi, betirako bikaina. Esan ditugunetan handiena hau da, apaiz nagusi bat daukagula zeruetan. Guztiz handiaren eskuinaldean jarria, santutegiaren eta elkargoko etxolaren zerbitzari. Jaunak ez gizonek eraikitako egiazko etxolarena. Apaiz nagusi dena, eskaintzak eta opariak egiteko ipinia dago. Beharrezkoa du beraz, Jesusek zer eskaini izatea. Baina lurrean balego ez litzake apaiz ere izango. Legearen arabera, opariak eskaintzeko badira eta beste apaizak. Hauek, beren zerbitzua, zerukoen iduri eta itzalaren arabera egiten dute. Moisesi halaxe adirazi baizitzaion, elkargoko etxola egiterakoan. Begira, esan zion jaunak, egizu dena, mendian erakutsi zizunaren arabera. Baina orain, gure apaiz nagusiak goragoko zerbitzua iritsi du. Elkargo hobearen bitarteko egina den ezkero. Agintzari, hobeetan, oinarritua den elkargoaren bitarteko alegia. Jaunak esana. Erantzun salmoa, hemen nauzu jauna. Opari eta eskaintzerik ez duzu nahi izan, baina belarriak ireki dizkidazu. Erre opari eta hoben oparirik ez duzu eskatu, eta orduan esan du nik hemen nauzu. Jauna zuekin, Jesu Kriston Evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Jesus itsas ertzera baztertu zen bere ikasleekin, eta jendetza handiak jarraitu zion Galileatik. Egiten zituenak entzunik, jendetza handia bildu zenaren gana Judeatik, Jerusalendik, Idumeatik, Jordanez beste aldetik, eta Tiro eta Sidongo inguruetatik. Ikasleei esan zien ontzi bat prest ukitzeko harentzat, jendetzak zapalez ezan. Izan ere, asko sendatu zituen, eta gaitzik zuten guztiak gainera zijoazkion.
bera ukitu nahian. Ura ikustean espiritu loiak auspez jartzen zitzaizkion aurrean, oiuka esanez, zu jangoikoaren semezera, baina arek zorrotz agindu zien, ez agertzeko bera nor zen. Jaunak esana. Gaurkoan San Ildefonso ospatzen du Elizak. San Ildefonso 7. mendeko santu bat dugu, hain zuzen ere, bisigodoen garaikoa. Eta bera, bisigodoa zen, hain zuzen ere. Penintxula Iberikoan, erromatarrak egon duziran, mende batzutan, eta gero tribu germanikoak, Europan barrena, eta hegoalderuntz abitu zirelarik, Penintxula Iberikoan, edo behintzat parte handiena hartu zutenak bisigodoak izan duziran. Aurrena egon duziran Frantziko hegoaldean, bere lehenengo kapitala izan duzen Narbona, baina gero Frankoak etorri ziren eta bultzatu zituzten Pirineos bestaldera. Eta Penintxula Iberikoan nola baitere egokitu ziren. Aiatu zirelarik bisigodoak haiek arrianoak ziren. Hau da, kristauak, baino ez, esan genezake, katolikoak edo beste kristautasun modu batekoa. Hain zuzen ere, Nizeako kontzilioa ez zuten onartzen. Eta Jesusen jainkotasuna ere, edo behintzat ez zuten aita eta semea sustantzia berekoak zirela eta ukatzen zuten. Eta modu hortan aiatu ziren bisigodoak, bertako biztanleak orduan gehienagia kristauak edo katolikoak ziren eta horregondu ziren halako zaitasun batzuk. Piskeka, bisigodoak aiatu ziren katoliko bilakatzeraino. Eta ja momentu hortan izan duzan San Ildefonsoren garaia. Ja esan genezake, garai hortarako bisigodo gehienak izango ziren kristauak eta Elizarekin bat eginik zeudenetakoak. Eta bere, esan genezake, titulu nagusia, bere izan duzan Toledoko apezpiku. Eta lehen Narbona esan dut, Frantziko hegoaldean, baina gero Pirineoaz bestaldera despatxatu zituzterarik, bisigodoen hiriburu nagusienetako bat hoixe izan duzen, Toledo. Eta hango apezpiku izatera aiatu zen Ildefonso. Berak txikitandik, historia kontatzen duenez, txikitandik halako joera sakon eduki zuen bizitza erlijiosorako, bizitza monastikorako hain zuzen. Famili bisigodo importante bateko semea zen, kultura handikoa, garai hartan minoria bat izaten zen, hola kultura handia zeukena, eta berak oso kultura handia erakusten du, zenbait liburu idatzi zituen, baitere garai hartan, eta bizi monastiko hortatik aiatu zen Toledoko apezpiku izatera. Bere ezaugarririk aipagarriena, leku guztietan aipatzen dena, da Ama Birjinaren ganako maitasuna. Hain zuzen ere, bere Ama Birjinaren ganako devozioa, oso debotua izan duzen, bere alde batetik, bere lanak egingo zituen, hor hango apezpiku bezala, eta lehen esan dedan bezala baita ere, liburu espiritualak eta idatzi zituen, eta liburuen bidez ere, mesede handia egingo zuen. Bere heriotza izan duzen normala, hau betzak martiri, betzun inorkil, bera lasen esan zen, eta hoxe, gaurkoan eskatzen dugu bere bitartekaritza. Berak kulturaren bidez eta jangoikoaren, egia bilatuz, jangoikoarekin bat egin zuen, eta Ama Birjinaren bidez ere Jesusen aiatu zen. Eskatzen diogu guri ere erakus dezagula modu hortan Jesusen aiatzen. Eta egin ditza horren gure eskaino. Eskatuko dugu, aste hortan egunero bezala kristauan batasunaren alde. Kristau guztiok bat eginik egotera iristeko zoriona
izan dezagun eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki Andres Zestau, Joaquina Azpiroz, Jose Francisco Zestau eta Maria Teresa Busquet jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Entzun aita ona, bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egizu jauna, San Ildefonso ospatzen digun honetan, parte har dezagula sarri sakramentu honetan. Gure erospena gerta berritzen baita, jaunaren opariaren horigarri hau ospatzen digun bakoitzean. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede itormen ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu eta hien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu hori ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak
bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzailerekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Bereziki, Andres Zestau, Joaquin Aspiroz, Jose Francisco Zestau eta Maria Teresa Busquet. Erroki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aia zeruetaz zerana, santu izan eriz bere izena, etorreriz bere erreinua, egin eriz bere naia zeruan bezala lurrean ere, emaituzua egulotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere zorunei barkatzen ezkero, eta ez bertan eman, atera gaitzazu aitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emain duzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garren bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea. Jangoikoaren gindotxa. Erruki jauna. Hona hemen jangoikoaren gindotxa honen munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
Guana jauna, zure maitasun espiritua, bizia ematen duen hori zenutar bat beraz janaritu gaituzunok, bat izan gaitezen bihotzez maitasunean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, bedinka zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Txaldeon, ongi.